Bueno, hoxe, ikusiko du momentu batean nola partekatu pantailak, orduan, gauza bat eduki behar duzue garbi da. Ezer baino lehen, egin behar dituzue prestatu eta utzi zabalik, gero konpartitu nahi dituzuen pantailak. Webgune bat erakutsi nahi baduzue, ireki leiho bat, bertan zabaltu webgune hori, eta gero beste leiho bat ireki eta zabaldu ja gela. Bai? Nahi baduzue zuen ordenagailuko karpeta bat, programa bat edo hoi denak zabaldu behar dituzue mintzagela hontan sartu baino lehen. Vale? Eta mintzagela beti egon behar du beste leiho batean. Vale? Osa, leiho batean dago gela, eta gero zabalik egon behar du ordeneak edo beste leiho bat interneten, edo beste programa bat edo dena delakoa. Vale? Orduan, hori egin badugu, bueno, lehenengo egingo duguna da leku pixka bat hemen. Orduan, gero hemen sakatuko dugu, eta hemen agertuko zaiz zerrenda bat, berez ordenagailuan zabali ditudan pantaila edo fitxategi guztiekin, bai? Adibidez, hemen hau daukat, bai? Hemen hau daukat, hemen hau daukat, hemen hau daukat, bai? Eta orduan, bai? Eta hemen hau daukat. Orduan imaginatu, nire interesatzen zait hau zabaltzea, bai? Orduan, baimenduko dut, eta hemen txagertuko da. Ados, nahi dudala beste, bueno, orduan gelditu pantailaren partekatzea, orduan sakatuko du berriro, eta noan beste batera, bai? Adibidez, ona, bai? Bueno. Bai? Ikusten da? Beste pantaila bat partekatu nahi dudala? Berriro sakatu, eta aukeratuko dut beste bat. Bai? Bai? Ikusten da? Orduan horixe, truko guztia da, eduki behar direla zabalik, gero partekatu nahi dituguna, ze bestela ez dugu aukerarik emango. Vale? Eta gero saio berean partekatu ditakezu nahi adina pantaila beti ere, gogoratu, zabalik baditugu lehenago. Horixe da truko guztia. Atzo, asmatu ezina nebilena. Vale? Bueno, on egin eta probak egin, ze oso horreza da. Aio?